Kutixen balkoia ikastaroa, bi saiotan emango da, 2 ordukoak izango dira, eta helburua izango da, batez ere, balkoietan landatu edo erein daitezken landaren inguruan hitz egitea eta ikustea horiek nola garatu daitezken. Batez ere saio hauetan egingo duguna izango da, sukaldean erabilitzakegun landaren inguruan jardun, espeziak izan daitezkenak, edo perrexila, albaka eta antzerakoak izan daitezkenak, sendabelarren inguruan ere, balkoian landatu daitezkenak, horiekin batera usaintsuak, erromeroa, izpilikoa edo labanda, mihilua, horien inguruan ere, eta gero zertxo baitere ukituko dugu, baratza arruntean edo atera daitezken barazkiak tomate txerri edo gerezi tomaten inguruan, eta hori pixkatxo bat ukituko dugu. Baina zentratuko gara batez ere lehenengo 2 atal hauetan izango zirela sendabelarrak eta gero ere espeziak. Azkenean landare mota desberdin pila daukagu inguruan, bakoitzak baditu bere beharrak, orduan edozein balkoi badaukagula etxean edo edozein jardin txiki, ez du zertan izan barzera oso handia, leku txiki batean bada ere, edozer landare jarri dezakegu ziur, batez bada beste bat, eta orduan, jende animatzen honetan parte hartzeko, eta aldi beran ere banatuko ditugu landaretxo batzuk balkoi hori martxan jarri ahal izateko hasieratik.